arratsaldeon txoriene, gaur azaroak 4/2022koa edo 1933koa. Ze gaur egin biau erresta bat, aintzinako liburu batekoa, gero erakutziko dugu gehiago, baina hor ekarri dugun erresta bat egin biau, oilaskoa batzokirara. Nondik ataro zuzuk hori? Bai, bakit, ez dauka inungo binkulazio politikorik, hemendik esaten dugu, ez daukala Eusko Alderdi Jeltzalean publizitatea ez dala, da, errezitea holan deitzen dela, 1933an argitaratu zen liburu honetan, eskerrik asko, gure azafata iturrieta, oso ondo, liburu hori gero, bueno, kontaukotze dugu apurtxo bat gehiago, baina lehengo, oso ondo, atzera berriz? Oso ondo, eski, balixe dut danatarako, mutilonek. Bueno, zela ningo oi asko hau, azafata. Hore zure esku izten dut. Venga, kontaukotzut. Lehengo kasola baten oilaskoa gorritxu eta gorde ingo. Kasola berdinean tipula eta berakatza gorritxu, tomatia gehitxu eta ogisa bebai zati txikitxotan. Hori kosinatu ingo 50 minutuz eta horrei gero ardo txurixa, salda eta piper txorixeruan mamia zu bizian kosinauko 2 minutuz. Oilaskoa gehitxu, salda, apurtxo bat gehiago, eta 45 minutuz kosinatu. Gero perrexiakin zerbitzatu eta hori omen da batzoki erara oilaskoa. Baina, bueno, mundu guztia daki Euskal Herriko batzoki guztietan oilasko horrela prestatzen dela. Baina, bai, ez, oza, nik sekula ez dut holan probau holan jatetxetan eta enakixen holan klasiko bat zala, baina liburu honetan hori jartu, ez dago egingo esplikaziorik ematen, baina hori omen da, liburu hau, urbildu dazu, mesedez, eizu berriz dantzia, izu holan? Ez. Dantza ez? Ez, dantza ez. Hau da, Markesa de Paraberena. Markesa de Parabere izan zen, Bilboko alta burgesiako emakume bat, Maria Mestayer, eta bera oso familia dirutsuan ez izan, eta eman zotzien oso eziketa sofistikatua. Esango. Orduan, 1901 eskondu zen bere senarrakin. 14 urtekin. 14 urtekin? 8 seme alaba. Amala urtekin, bai. Ni hor zenbakiak hona ziren, 37an jaio zan, gero 38, abenduak 20an, eta gero, 14 urtekin eskondu zauien, abokatu batekin, horregatik da, Maria de Mestayer de Etxaue, bere senarra abokatua zan. Ondo esan duzu, eskondu zauien, zebera eskutu zeban, eskonduko zara guztos. Garai hartan, bakizu gainera, erregeak ero, nobleak ero, beraien artean ero batzen zituzten, nahi nuke jakin ze adin zeukan abokatua. Baina kontua da, hori, 14 urtekin, 8 seme alaba, eta aina kontuatu zen, senarra boixe. Jaten zauela, Bilboko Sociedad Bilbainan gehiago etxian baino. Eta orduan esan zaben, hau ezin da izan, ikasien berdoko sinatzen. Eta egia da, bera, jaio zan Bilbon, baina bera aita gero Sevillako konsulatu erabialdu zuten, eta, haurtzaroan egin zuen, baina Europa guztitik bidaiatu zuen, eta tartean, jatetxe honenetara eta joateko aukera izan zuen, familian bazeukaten kultura hori, gastronomikoa gustatzen zitzaien. Eta bera, irakurtzean amorratua omen zan, eta esan zuena, senarra kanpora juten dela jaten, ikasi ingot. Eta, horren beste ikasi zuen, azkenean, esan dezagun, aditu bilakatu zala, eta 1993 urtean, bere obra ero nagusiena, gaina, hau, patrinamen berritua da liburua, baina, nik hau, aitanean, kusitut 5 dauzkau. 5? Hau da, bigarren edizioa. Hau da, 1940koa, xaguak ere hemen gusto debilidea jaten. Bai ez, errezetak hain gozua dauz, papera be gozua dauela. Eta hau zan dana, lehenengo eta bigarren platerak eta holako gauzak. Eta era atara zuen beste bat, jente eta gozo gintza, gozo gintzarako bat nahi dut. Berezixa. Eta atara zaen mila, hau uste dut zala berroketa pikuan ero, eta zuela gozo gintzakoa. Eta denetik azaltzen du, oso kompleto, errezeta pila bat agertzetik gain, sukalde batek nolako izan behar duen, azaltzen du, tresneria nola behar duen, eta hemen daude, gomendio batzuk, eta honek grazien dit, ez? Nola garbitu aluminiozko ontziak, ez? Eta nola? Hemen jartzen du, hartu, ez da esponja metaliko batekin eman behar zaiola, baina ikusten badugu holan oso gorra duena, area eta ura bota eta igurtzi.
eta bestela pomezarria, zuetako askok pomezarria ezagutuko zenuten. Pomezarriak gure garaian, Patri, zenbat, sukaldeak eta txapa eta ondo garbitzeko pomezarriak. Pomezarria erabiltzen genuen. Pomezarriak altzatzen dudana. Beti izan da, komunian erabiltzeko gauza bat. Bueno, behitxu, nire amamak programa hau egunero ikusten dau. Nire amama Juanik. Ez dut zentzuz, esan dozu. Esan kamarada. Komunian, eta bat ematekin da hor ikurrea berrepuerdisa pomezarriak garbitzen da. Aiene. Ez dut uste. Benetan, ja, 2 hilabete programa honetan lanian, eta holan egunero gabiz holan, eske... Ena zoitzen. Orduan. Bai, zura mama eta bai, eta? Ez que nire mamak hau ikusten dago egunero, beraz, ez que amama, behitxu zein bioten amen. Parkatu. Orduan, nire mamak hau egunero ikusten dago, eta esangotzat hemendik mezu bat nahi dotzat bidaltzia, musu handi bat bai, amama Juanita, onena. Baina, ni kanpuen nagoenien edo gona etorten azenian lanera, edo bidaia bitxatetenian lagunekin edo, esatu usta, da senarrako itxaua, ze jango dau. Osea, askotan dauko, aintzinako pentsamendu hori, ez? Eta nik esatotzat, nik nauen ingo hone emakumene, Maria Mestaier moruan olan sukadatzen ikasi, daleku batera joan, da nire senarrak etxien jateko. Ez da hona gola jai? Joan daixela, jatetxera. Nahi berden jate. Menu ematen da, jatetxetan. Bai, menua, edo ikasi daixela, berak? Hori da. Hori da, gaur egun. Orduan, platerak ingoiaz. Bueno, nik aukeratu duten oiasko satixa, izan da oiasko iztarra, baina esur barik saltzen dago eta salbarik, beraz, hau da xamurrena. Erosileike bai, sukaldatzeko da, gizauetarako erabiltzen dan oiaskoa, baina azurrakin dator eta ninaz umien moruen niri ez gustaten azurrakin. Ez, baina badao, beti hor ez, bi multzo handi daude, arraiakin hori begertatzen da, edo itxaskiekin, badao jendea, itxaskia jatera doanean, nahi duena jan, langosta ero abakantoa, hartu eta satia eta ora, eta beste batzue, gustatzen zaiela, olako karramarro txikiak eta txupatzen da ibiltzea, ez? Nire handixak. Hortan bai, ez? Baina hemen ezurrik ez. Hemen ezurrik ez, eta bebai, oiasko herria eta itxen dagunean etxian, bakitzu, 2 multzo dauzela bebai. Aipatu bendu, bai. Batzuk nahi xau daue hori paparra eta... Ni hori iztarzalia naiz. Ni paparzalia. Ni iztarzalia beti. Eta ezurra egia esan, bueno, egin behar dugu hemen errezeta, baina ni ezurrakin gustatzen zait, frigituta honean da, hori eskuekin jate gainera, ez? Guk eki horri biltzen da, ez? Labana eta nola erabilita ez da izer, baina gero gaixua erotuko du, oiasko ero da honean, zate, oiasko eskuekin jan behar du. Eta hori, badago, bueno, bakizu dauela arautegi bat, zer izan bertan, zer dan zuzena nola jatea, ero jatetxe batean, ero hitz egiten duena, eta hor, agertzen da, oiasko eskuekin jatea edukazio honekoa dela. Bai? Oiasko eskuekin jatea edukazio honekoa. Bera, zure semia alabak, die? Baina, egia da, labanana erakutzen gara, umi erakutzen gara, baina oiasko batzuk, egaltxo batzuk, nik ero ikusten duanean horti norbait, otarrainska bat, eta otarrainska bat artea da bai, labanakin da zuritzen eta jaten. Geixegi, ez? Erotu ezekar egin behar. Hemen, zuk, Patri, hemen inoiz aipatu dut. Egon ginen Frantzian, Michel Irgerarre jatetxian, 3 Michelin izar, hau izan zen lehenengoetakoa zizala sukaldaritza berria, eta antzukaten, horako txori txiki bat, hortolan ero deitzen zena, eta fuakin beteta prestatzen zuten, ez? Egun batean, zerbitzari etorri zitzaidan, da, sigor, torri. Eta urbildu nintzen zara, eta ikusti nuen tipo bat, oza, mai bat, eta zegoen holan infusioak hartzen egongo bezinen moduan, izera batekin tapauta. Zertako zan, txori txiki hori zerbitzatu zioten, eta txori txiki hortan horren beste balio du dana txupaten bardala. Baina ez ikusteko bestean nola txupatzen duzun ezur guztiak eta... Lotza ematen sotzalako? Ez, han protokoloak esaten du, izara bat jartzen dizute holan, gainean, eta zuk aldamenoko ikusten duzunean holan izara batekin, ematen duela olako eukalito lurrunak ero hartzen nahi dela, ez, ari da olako txoritxiki bat jaten, eta ez du usten ezer, eta nik esan, ridikulo gehiago egiten nahi da, holan, tapauta, ez dakiz. Bari baino, baina, bueno. Ni asusta bingo nintzen, desde luego. Go-buster batan, onduan. Hau nik, esan duzun moruan, liburua berrixa da, ikusten die, paperak txuri-txuri dauzela, baina nik etxian betidanik izan duten liburu bada, nire familiak beti izan dau, zurian ikuste dut bebai, paperak apur bat, bueno,
marroitxu hauak dauz. Bai, eta erabilita dauz. Eta ez dakiz betidanik egonda nolan zure liburu klasikoren bat edo zure etxean, nerian beti izan die, 3, hau, bai. Gero basauen bat Simon Ortegan 1080 errezeta, bai. Hori da beste klasiko bat, eta nire etxean arginan honbe bai, pila bat. Horrek izan den nire etxean, zuk badakit zura itxasala oso salia... Orduan gure etxean liburuak gastronomikoa pila bat ezautu ditu, beti asko. Orduan ez dago bat esateko sukaldean egotezan, segia da etxe askotan, sukaldean izaten dute, ez? Eta nik Txorieneko liburua idatzi genuenean, jendeari, liburu asokan dagoen ginenean, eta tokatzen zitzaigunean, sinatzea jendeari, nik idazten nien. Han ibili zinen autografoak sinatzen eta? Bueno, pixkatxoa. Jo, Eta jartzen nien, jartzen nien, Patri? Zer? Liburu hau zikindu zazu. Bai. Hortako da. Eta nahita eskatu genuen papera ere berezia, sukaldean erabiltzen bauzu, seguri, sukaldari tokatu zaigu, guke errezetak izaten genituen, beti plastifikatuta, ezkenen sukaldean egoten ziren. Eta orduan, zikintzen bazien, zenbat liburu dauden ordana, nik zuke arginan hori esan duzu, lehen ikasleen etxeetan ero pixuetan beti egoten zen horrelako liburu bat, eta horri asko itxatzita zeuden, pixkat saltzan bat erori zalako, ero zikina, eta... Nik badakit, holan izan biko zala. Baina nik etxean dauzkat egongelan olan garbi, zenik badaukat bilduma olan luzia, da gero zeo segurtaten jatenean, egongelara irakurtza dut errezit edo argazki bat atatzautzat, eta gero irakurtza dut hordik, eske pena ematu ez da liburuak zikintzia. Baina, bueno, berez... Bueno, Txorieneko 4 urtaroak liburua zikintzeko da, eta aina lasei zikindu eta ero hartu eta trapuarekin garbitu holan, ze holan pixkat umela badago ere, horriak eskatu genituen bereziak, holan pixkat umeldu alizateko. Badau liburu bat, eneri oparitu sostien oindala pila bat urte, deitzen da Destroza este diario. Eta da, holako liburu bat, eta horri bakoitzian daukozu zehose apurtzeko badibidez. Hau, hori ximurtu, gero beste horrixa poltzikoan daukosunakin zikindu, besti ez dakizet, eta gero bukatzen zuela liburu ekin da oso kreatiboa da, dakite igual txartu azaldu dutela, baina behitu hori hona da, sukaldian aukitzeko behintzat. Behitu, hau ja erretira hau ingo, ze bakarrik nahi dutzagu, apurtxo bat, gorritxu bat ematia, ez? Gorritxu bat ematia, eta olixo berdinean, egingo gointxe, berakatza, tipula, eta tomatia da, gero, gehitxu bidogun dana. Barazkixak erabileko. Azkenean da, oiazko gehiago bat bezala. Osa, ez dauka inungo misteriorik. Legunean, zagarrakin da ibili ginenean da, nik, oiazko gehiago ero beti erregozita egiten dugunean saltzan oiazko, gure txean, zagarra botatzea, errege zagar bat, erolan, asko gustatzen zaigu. Horako ikutu gozo bat ematen dio, gero gaina testura ematen dio, eta probatu zazu oiazkoarekin, ero txerrikiarekin baita, Patre egiten ari dan berdina hartuta txerriaren solomoaren burukaldea, gainekaldia dela itxusiagoa, baina samurragoa dela, koipea gehiago daukalako eta hori, gixauak eta iteko hori aparta da, eta zagarra botatzen badiozu oso ondo geratzen da. Gero, abertzadan zerbitzatzen dugun hau, plater hau, bueno, poli-politxa ez da. Hola, zerbitzatzeko gixaua da, ez? Baina askotan beba, igual soiz da plater baten olan poli-politx jartzia, igual ez da munduko arrestarik politxena, baina garrantzitsuena da gozu egon bidela. Gari batean, Patri, holako hau nik ustot hori gero etorrezala da. Gari batean tripa bete behar zan. Orduan, esaten da, floritulak eta horreko gauzak beste gauzatzuetako usten ziren, eta janin behar zan. Eta tripa ondo bete, eta aldala, ekartzen bazi zuten, oiazkua platerian eta ero eltze bat aldamenian gehiagokin nahi izan eskero zerbitzatzeko, ze hori, garai batean eguneko menuetara eta holan juten zaitenean, tipiko zan, babarrunak atara, platerian, eta, ero eltzea ekartzen zizuten, babarrunekin olako soperatxo bat ero, zu zerbitzatu nahi bazinen ero. Hor, olioa eta dabiltzat. Nik esan dut, esatela gustatzen liburuak zikintzen, da hori nik etxetik karrega. Ondo, azkar ikusi zaut. Hau, olixo berdinakin ningu, baina olixo apurtxo bat gehixaue, gehitxuko zau. Beraz, hau jango da, gutxinaka gorritzen, honeko jaskuak utzi dauen, honek usainekin eta... Itxatzita geratu dana, hor dago azkenean, jaskuaren sustantzia. Hori da, orduan. Hau ingo, eta berakatz apurtxo batekin.
Ba hor, aipatu dula, bueno, Maria, superosatzen dut, Markesa izango zen, baina, bueno... Esan Markesa. Esan, hori titula bera eman zan. Bai, hori da. Baina, seguruenik, a ber, biziko zela ia Markesa baten moduan. Izan zuen bizitza eta izan zituen gurasoak amabe banku batean lan iten zuen, eta gero, senarra ere... Aman aitzak uste dut ditzen zaula lan bankuan. Amak. Aman aitzak, bere aitona, aman partez, hori izan bankuan zabilena. Eta ama ez? Ama ez. Seguro? Bai, ez, ziur. Txorienea bildua ite puntu duz. Ama etxeko lanetan. Hartu zuen telefonoa, holan, eta begiratu. Maria Mestaller de Txaue. Eta idatzi begiguzue. Bueno, kontua da, etxeko lanak ez da berari tokatu zitzaizken, baina seguru norbait bazeukatela etxeko lanetan, eta, duela hilabete batzuk hori be, pixkanaka hemen gauzak pixkat aldatzen nahi dira, egonda horre lege berri bat atara da, nola etxeko lanetan ibiltzen den jendeari, langile moduan hartu dien, eta horre aukera daukaten, gainerako langile moduan, soldata bat izateko, seguru... Kotizatzeko eta dana, ez? Eta, betu ondo pentsatzen zatez. Hemen azkenien, Euskal Herrian, 34.000 pertsonei eragiten dien egoera bazan, da, zenbat... 34.000. Zenbat pertsona zeuden hor, hori, bukatzen zenuen, ez dakit, lana, baina zeuen neukan gero aukeraik, kobratzeko ezer, ez... Bai, eskenean honekin daukotzu, kotizatzen dozu, da, jubilazioa da baja ez, gure bosu hartu, da. Eta ero palua kobratzeko, ero juten mazan lana bukatzen danean, ero jute zanean, ero dana dakua. Hori, ondo da, uste. Bai. Eta horrek, ja ez daude arriskuan, baina betxu, notizio bat ekarri du, Poloniatik, katua daude arriskuan. Katuak. Poloniako gobernuak, katuak hartu ditu animalia inbaditzailetzat. Zegatik? Katuak inbaditzailetzat? Asko dauzelako edo. Eiztaria dira, katua zer da? Katua azkenian... Txoritxuak, xagutxuak... Zaguak eta edo zer. Zualandara batero... galdetu jozu txorixa, jona danero ez. Edo galdetu jozu Poloniakuei, ez da, katuei galdetu, katuei ez dut inore galdetu. Ez. Ni beti izaten duen, estremo guztia txarra diet, anik ikusten duanean norbait, pasiatzen, olako eta errespetu guztiarekin, karrotxoarekin txakurra eramaten, da erokatua motxilan eramaten, niri gehiagizkoa iruditzen. Errespetu guztiarekin, baina pentsatzen kakabaz. Niri gehiagizkoa iruditzen zait, baina, eta hori bai iruditzen zait, hartu, eta katu guztiak akatu behar direla esatea bai, hori astakeri bat iruditzen zait. Hombre, akatu inbidiela. Baina kontua da, euskaten bereien zenbakiak eta ez da izen bat, milioi txori hiltzen dituztela urtero katuak, eta ez da, orduan, arriskutsua direla. Neurrixa, ez dakiz neurria tarabiko da, zuk zein gozauen. Ni lehenko tamen gizaki sakatuko naben, ze nik uste dut, betu guk horre, Ego Afrikan ikusi genuen, oso olako posterra handia bat agertzen zan, marrazo zuri bat. Ikusgarria marrazo zuri bat, eta aldamenean tipo bat urpekari bat. Eta agertzen zan idatzita. Hemen zuen aurrean munduko depredratzaile haundiena. Marrazo zuri eder baten ondoan igerian. Horrela da. Jentia zukastezien irakurtzen da, uste zenuen, marrazo batik izatezuela, eta ez. Aldamenean beltzez jantzita zegoen olako igel lankekin eta horregatik esatezuen. Orduan, katuak ez da gizema txori hiltzen dituztela urtean, gizakiak ez da gizema milaka animalik gehiago danetik txoriak eta danetik hiltzen ditugu, eta euren ekosistemak eta txikitu eta dana. Nik nahi dut hemendik bi gauza esan lehengo, platerakin goiaz. Hemen daukogu, gutxinaka, tipula eta berakatza, gorritzen. Beraz, bota bitzau, tomatia, eta segitxuan bota bitzau, ogixa. Ogixa daukot, hor, bi ogixerra dauzkat, txigortuta bezala, lan, tostauta, dauz oso gozo, eta, gero bebai, gehitxo ingotzau, ez? Baina, lehengo, gauza bat gure tesatea. Bota. Hemen txorienen, bulina itxandoztia. Zer, jotu, kontago bera. Zuk, ark, gidoi larixak, mundu zuak. Irakurrikot gidoia, itzez itz. Ez, guri ez sartu, parkatu ez. Sartu jozu, idatzi duena, jori. Ez, esangotzat. Katuak agian ez, baina patriaren txakurra, hain itxuzia izan da, ez dakit zer esan. Zuk uste zuen normala dela? Ni zugaz, ni iruditze jatezu txakurre,
ezberdine, baina hain itxusia ez. Baina nik zehose esan dut zehose zure seme alabaina. Ez, eta ni zure txakurreta zehose esan dut. Ez, baina eske, jendeak ematen dago iritzixa, galdetu barik. Lebe, behitu hau, negon gurean mendixan egon nintzen, jo, zelako satarra zure txakurra. Nik ez dut zure emastian ez ebez esan. Nok esan da hori baina. Nok esan da. Julenek, gure gidoilariak, eta Albertok, gure zuzendari. Ekusi zuzako txakurra edukena ez da? Baina da, arrasakoa, ez dakizu hori, arrasa ez ezagunetakoa. Atzo gabizen pazientziai buruz, pazientzia oki bete. Bai. Bere txakurra ez da etxusia. Da, txakurra ez da gitu. Bitu, grafismoakoai bidalikotzet argazki bat, eta jarriko zuen nire txakurran argazkixak eta bidixuak hemen. Egisa da? Publizidadian txakurran. Hori da, badauz itxusixauak. Badauz. Zu, ikusi zara izpilu baten zu. Patri, nizu ez nahuela, benetan. Ene. Baina, ematen du super jatorra eta oso txakur guai. Da. Ez dutela esaten kontra. Bueno, errezeta hontan, ogia, zergatik erabiltzen zen garai batean ogia, zertako erabiltzen zuten. Guazen aldatzera. Gaur egun irina erabiltzen du errezetak eta saltzak eta loditzeko garai batean, batzo hitz egiten genduena, bota etzan botatzen ezer, eta ogia bezperakoa, hainbat eta hainbat, saltza bizkaitarrai, edozein saltzai, ogia zeati botatzen zitzaion. Gorputza emateko. Loditzeko, horrek ematen zion, ez? Lehenko, sopako ogia, horti dator, eta ogia, saltza askotan lehen, zuek irakurriko zuten. Ogi xerra bota, frijitu aurrena, eta gero ogi xerra bota. Zetako gorputza emateko. Ez zuten gaztat, irin horrekin, einal zuten gero, ez dakit, bizkotxo bat, irina zuten erabiliko ona botatzeko, mesedez. Azte honetan, askotan indu berba, soberak inena eta azkenean, eta zure txakurra ez da sobera, Benetan, ni maite duen. Jarretxo, pargatu. Esto zure seme alaben ez ebez esango, Ez dela bota ingoztien. Ez, maialena gazagin berba, kusu zama hosti. Bueno, ne txakurra alde batera utzita. Honek bateko? Izena duka Duna. Holan etortzen zan, izena? Osa, dotatu izen duen. Bai, 2 urtekin adoptu. Bello. Eta ez hau besterik? Ai, benetan, Osa, hau zutan daukot, labanak oso hurbil, ni zu izango banitz, enauen jarraitzeko hitz egiten. Zukataro zu kontuan, nik, sekulen azartu zure txakurrak. Sekula, eta ez zara gehiago sartuko. Hori da, ni mesedez. Zta? Bueno, aste honetan egon gara. Soberakinekin eta berba. Orduan, ogi puskaren bat izaten bozue, holan ogi gogorren bat eta, hori bebai aldozu erabili. Nik normalian, izostutakoa aukitzen dut beti izoskailuan, beraz, txigortu holan tostadoraren baten, eta hori, sati txikitxotan. Nik egia esan, hau, hainbat errezetetan, arrain sopa iteko, mila errezetetan ogia erabiltzen da, baina hortarako ere, eskua behar da, eta nik beti euskolatik ikasi genuen irinakin lan egiten, eta nik egia esan ogia uste bakarrik erabiltzen dudala bizkaitar saltzan, eta, beraka zopat egiten danean, baina horko osagai bat dalako gehiago. Baina bestela ez daukat ohiturarik arrain sopakin jende asko arroza erabiltzen du. Eskuka bat, arroza tipikoa bebai, gero birrindu eta gorputza ematen dio. Baina nik ez da, logi geratzen zait, ero finegi, eskua nik irinakin hartuta daukat, eta ogiarekin berdina hartatzen zait. Bizkaitar saltza azkenian, barazki pila botatzen dituzun ez da hori, ogianik xerra bat ero bi botatzen izkiot, eta barazki guztioiekin gorputza badauka. Gehiago esango nuke, askotan saldarekin jokatu behar du pixkat fintzeko lodiegia geratzen zaidalako, ez? Baina ogia, hau, bakoitzak, errezeta hau, ogirik espadaukazue, inalduzue berdin, azkenian hor behar duguna da, almidoi batero, ez? Zerbait, gorputza emateko honi. Kasu honetan, ogia erabili duna, baina irin pixka bota eskero ere, balioko ligute. Eta hemendik karbitxu inbio, ze ogisa hain txigortuta zauen, hemendik utzi dagoela dana. Eta zu beha pixka tensioa, ez? Bai, ez da txakurrana. Hemendik nizugaz nau, Txakurrana ez atara berrez. Jule, mesedez, bale, ja. Ez dauko golakon. Zer gehiago? Katua garrizkuan, eta, ez dakit, kontauko, bigarren, spoiler hasiko naziten zer datorren bigarren errezeta, Patri? Kontaizu apurtxo bat. Nik lehengo, kontau betzut, honek, ekartzen dauela. Ardo zuri, ja? Ardo zuri apurtxo bat. Ero txakolina, bestela eskura badukazue botila bat irekita, sobratu zitzaizuela lehengunean? Hori ez da sobratzen. Hori dana barrura. Gaur ego txakolina ez. Zuke horre oin jasar bat moduan itzen godu, Patri. Gure garai eta txakolinak, nien lagun batek esaten zuen, txakolinak ez du jotzen.
jotzen du lurrak erortzen zarenean. Eta egia da lehen txakolina, ostra, potentia zan da. Gaur egun ja txakolina ardo fin eta leantea bilakatu da. Bakizu, nire amama Juanitak, 81 urte dauzka, eta hau ikusten dago egunero, eta txakolina eskako gustaten. Berak esaten dago eskakola gustaten, ze dauka oroitzapen hori, lehengo txakolinana. Era eramate dotzazu, ontxe, hau, ez dakit nola esaten euskaraz, vendimia tardiako, nahi botillak, eta bueno, oza, txakoli oso onak dauzela, eta eraten dau, baina esaten dau. Patri, jakiten dagoenean txakolixa dana, Amama, ekarri dut eta ardauz zuri bat, betu, ze ona ardauz zuria, betu, probatu herri esakoa, eta ez da bitu, ze ona, bero botilla erakutzi. Oin jakusi osku, jasin gotzezu hori, baina, bueno. Bueno, gabonetan, igual, ez da akordaten. Behitu, hau holan, aldoguna inda, birrindu apurtxo bat. Botakotzau, piper txorizeruan mamia, okela, eta hau aldoguna inda, irabiatu. Ez, edo birrindu, ez, hau solidu egu da. Así que hau birrindu aldoguin, holan, krema bat bihurtu arte, baina niri holan guzaten jartia. Osa, saltza egiten da zuzenien gauzak, ez duzuz birrintzen eta, gero, saltzia bera, uste zuena satitxuekin, kipu esatixea. Bai, niri holan guzaten jat. Bai, holan gizauak eta... Bagoaz pixanak, Patreziaren guztuak. Bai, niri gizuak eta guzaten jat holan, satitxuak aukitzia. Estilo, saltzen dutena moduan, tradizional erara. Hori da. Juten zai iparre aldera eta amatxiren erara. Bueno, hau, Maria Mestaierren erara, gaur egun izango esan amatxi hirugarrena, ez dakit. Bueno, gehitxuko zau, honei, gure okela, oiasko izterrak, ezurbarik eta azalbarik, hau dana barrura, gero salda bebai botako zagu, daukugu hemendik oiasko salda, eta honei utziko zau, 45 minututxo, holan, sumotelian, apurtxo bat kusinatzen. Bueno, ikusten zuzeran da bera hau plop, eta saltxa zean... Zeko horputze hartu da, baina. Bai, eta murriztu da gainera saltxia da saldia, berez, bueno, hau ja, zerbitzatzeko prest. Hemen mostukot igual, laban bat ematen boztazu, mostukot perrexila apurtxo bat. Holan gainetik. Sofistikatua itxeko lan. Bai, apurat kolori emoteko. Den esan dugu, oiasko gizatua igual ez da, holan argazki bat ataratzeko gauzarik politxena, ez? Bueno. Baina goxua dago. Baina jentia gorde hongo da bestaldean esaten, goxua dagoen bitartean, politxana, politxak... Baina, bueno, Michelin izar batera... Politxa zure txakurra da. Hau da goxua. Beitu hau, yoga. Entxen abil yogakin akordatzen. Politxa da, lesan dut ba. Baina, baki, zu ironia manejatzen duzula. Oker zabiltza, era bat, Patrizia, nien naiz horrelakoa. Nik ikusi duzu ergazki txakurran apila. Bakizu, aurdun dagoela, kume bat emango zuturdan. Aurdun dau? Ez. Zer da, emieda, zuria? Emieda, bai. Bai, abitxo. Beitxo. Jarriko zau hemen, holan jarriko guapurtxo bat. Bai. Eta, gero gainetik, perroxila. Beraz, hau da, gure oiasko gizatua batzoki erara. Ona, ez da? Ez dakit, joan esango dut. Nik esan dut, ez dakit ona egongo den zuria, baina fiatzena. Gero hemen patata frejitxo batzuk, gero aldamenien eskero... Nik arroz apurtxo bat, hau gero nik etxe da eruengo, ze pentsatzen. Patata frejitxo saliek esari etxean? Nik arroza nahi xedot oiaskoekin. Bai? Gure esemiak beda egunero jango leukia oiasko arroza. Ondo, Marquesa? Bai, ez da. Gozua? Benetan? Burgesiakoa. Horrengoa, bai dala burgesiakoa. Eta lehenago aurreatu dizu moduan, orain errezeta klasiko batetik, errezeta, esan dezagun, pomposo batera pasako gara. Egingo dena, oiasko paparra foarekin betea oporto saltzan. Dotoriz, abize, Dotore, bai, gaur elegante. Horlako, ez da izu, horlako blok batero foana, ez duztetan izan behar mikuita, pate batero daukazue, ate egibelana, horlako zerbait iasko gabonetatik, erabiltzeko errezeta hau aparta da. Nola egingo dugu? Oiasko paparra ireki eta beteko dugu foarekin eta aranpasa batzuekin.
plastikoan bildu eta uretan egosiko dugu 12 minutuz. Ostu eta gorde ingo du geroko. Oporto saltza egiteko, tipulatxak moztu, gurinetan erregozi, barrengorrian moztu, erregozi, irin pixka bat botako diogu, oporto saltza, eta murrizten danean, salda pixka bat. Ordu erdi utzi murrizten, birrindu, eta oporto saltza listo. Azken momentuan gure papar beteak xerratan moztu, labean sartuko ditugu, eta gero azukre pixka batekin karamelatu ondoren, saltzarekin eta laranja birrinduarekin zerbitzatuko ditugu. Bueno, pausuak badauz, baina... Pausuak, bai, baina egia da, ez da holan oso komplikatu, Zaiena izango da, azkenean, paparra irekitzea. Hau eskatu zuen arakinai, liburueran ero irekitzeko, eta hau nahi izan ezkero pixkat finagoa geratzea hartzen duzue, eta egin duna legunean... Holan, zapaldu. Zapaldu, hori da. Orduan, eman aldiogu horrelako... Hori desestresatzeko, ez da? Aukeretako bada, zure txakurrak izartzen diela. Venga, pon, ematen dio solan. Eta, ja horrela pixkat... Emon gogor. Ez. Holan, zapaldu iten dugu, eta ero ingo duguna da, bildu. Nola bilduko dugun? Atarako dugu, mentxaukat, sukaldeko plastikoa, eta sukaldeko plastiko hauek ur berotan da sartu aldie, lasai, Izaten baduzu horrelako enbasadora bat, ero haize gabe enbasatzeko olako gailu bat, olako poltza baten, hobeto geratzen da, baina olako tresnarik mundu guztiak ez daukan ez etxean, plastikoarekin ere hau egin alda, Bai. Orduan, azten dugu lan, moztu, eta hemen komen izaten da, bi. Espada. Bai. Ondo. Geruza doble esaten dana. Eta jungo gara betetzen. Hor, aranpasa batzu dauzkat, aranpasa horrek sartu ditut duela 2 ordu ero lan patxarretan. Orduan, potentiak egongo die, bai, daukate txantxa, gustua, baina bueno. Hau, gero, fuaz ez badugu betetzen, zegoentxe kontako zut ze arazo da bilen fuakin eta gora fuak bera. Igual, aukitzen bozue fuan zan urtekua ondo, baina aurten isa bikoiztu inda presixoz, ze badabil olako gripe abiar bat edo olako egazti gripe bat, eta orduan infektau ditzu ate pila bat. Bai, eta arazoa dau, nik dakit sukaldarekin lagunekin deitze egiten, presioa igo da astakeri bat. Bai, nik irakurriot, lehen kilogramua zauela 28 eurotan, eta ontsa 58 eurotan. Beraz, aurten gabonetan ez, hilabete terdin izango dien gabonetan, fua gure bozu erostia, joan zaurtien, baino, 140 igoko da. Orduan, hau joan zaurteko da, edo aurten erosi dozu? Bloke hori, egon da gure etxian, ez da zenba denboran. Urte bat, bi izango dituen ero. Horren iraungitze data da, altua izaten da. Ez da barazoi, horrek ez da gara inungo arazoila zeio. Olako batek, 4, 5, 6 urte izango dituzte, eta hau bakit iaz ez da gitnoko paritxu zidan, eta horre onda saltziatzen. Hemen, aurten, gonaz da baina txorienen, ematen dagoelako gabonetako zesta bat edo enpresetan eta bai, ematen dagoena? Moten dabe. Bai, zer saltzen da? Saltzen da fuaren bat? Ez, gaztai egoten da, gero olako beti erateko arzauen batero, urdai espikoa bai, eta klasiko handiak. Ze dotore? Klasiko handiak. Orduan, fua olako gauzarik espadau ukitzen? Hau zerekin, klasiko oso erresak die, eta umentzako teiten dienak askotan, urdai espikua eta gaztarekin bete aldugu, hau. Onjoekin oso goxua geratzen da, onjo batzuekin betetzen badu, hartu eta zoragarri geratzen da. Nahi duzuena, betegarri bat honi nahi duzuena. Orduan, oin, hartuko genuke, bildu horrela, bultza arantza, eta hau izango zen, eitea, loko txoixoa. Bai. Hau, ondo bildu. Oiasko eta fuatxo isua. Bai, eta hau, oin trinko geratu behar da, bai, oin estutu behar da, eta guztozu, ja, gogortzen doala, eta korapillo alde baten. Zalako gozokitxo bat. Bai, eta hau, berez guk jatetxetan daite gendun labian, mistoan jartzen gendun labia, hau da, lurruna eta beruakin, ez dakit zenbat ordu, eta ez dakit zen, baina egozita ere, hola, lapiko batekin, eta korapilloak itzen dozu, ura ez sartzeko azkenien barra. Sartu ingo jako apur bat. Vale. Eta berdin jako. Vale. Berdin da ura sartzen mazaigu. Lasaio, ura da bakarrik. Ez dio zerringo, ura da. Hori lagunak ingatzen ganean. Hori zapatu gabetan eta lasai. Bizikletan genero, korrikaiteko mendira juten ganean, da bihar jungoa da, euri ingardu. Ostra,
ura da bakarrik, ez du hiltzen, ez da azidoa, ez da zaigu eroriko, ez da kit. Pentsatzen esaten zioa zapatu gabetan da, igual norbaitek ura edan da. Ura da, lasai, ez da pasatzen. 12 minutu honi, Patri, eta biaren bitartean, oporto saltza egiten jungo, naiz? Oso ondo. Hau, hor, eta zer daukat hemen? Ure izotzakin. Egosketa. Nahi duena, gero egosketa moste hartu. Plap, eta hor sartuko du, utziko du gostutzen, hau, atzera, gehiago. Eurixan kontuakin da zuk esan duzu zuen lagunena, ni daukat lagun bat, bera euskalduna da, baina dau eskonduta Murtziako tipo batekin. Eta Murtziako tipo etorten zanean ona, hasieran Eurixa zan, da etzan kalera urteten. Da esaten ginen igual Eurixa zan, da, buelta bat emoten, eta esaten zegoen. Baina, Eurixa da? En plan, urten inbizari Eurixakin da, bai. Zebera ezaguna ingo itxuta. Egisa, eta bera, ezaguna itxuta, eta hori Eurixe zanean, etxean geratzen zen. Hemen, etxean geratzen bazara Eurixe etxen dauen bakoitzean, urte erdixatxean. Lagunak etzinen ikusiko, beraz, urten eta. Lagunak Kanarioa neukan, mendian korrik ebiltzen zana, eta azte santu batzuetan etorri zan bizitan, eta asmoa zan, hori egunero korrik aitzen jutea, da hartu, eta geratu ginen bera zegoen hotel batean, goizeko 9etan geratu ginen, eta egun hortan zirimiri pixat, euria, gutxi. Eta 9etan nian itxoiten, ez da torrela, 9 eta 10, deitzen diot, eta erai, zer da, euria da, nola eta? Baguan, geratzen bagara, eta euria badao, onartzen dugu eskarela aterako, arau moduan dago, eskarela aterako, tani. Zera, bai, eta normaltzat hartzen du, eta, hemen horrela hasiko gainen ez gendu niños entrenatuko, eta ez ginen niños mendian ibiliko, ez genuen ez zerrein, pentsa. Euria dago enoa lanera. Etzan txartu egongo, Zer. Ez, broma da. Espertu, eta etxe, nik Eurixa, hori nire lagun bat egiten da askotan, Eurixa, etxean geratuko naz. Ordu beti irauten du, gero zeituen ateratzen, espertu egiten da etxean. Bali barra etxean egoteko baita, nik ez du balio lan. Bueno, tipulatza moztu, hor gurin pixka bat jarriko dut olio tanta batekin, eta gure oporto saltza martxan jarriko dut. Errezeta hau, berez, Martin Berezateginean egiten genduen, 16 urte neuzkan orduan. Aspaldi. Eta goratzen eiz... Maria Mestallera din horrekin jaskonduta, zauen da zu lanian. Tane lanian, lanian, praktika egiten. Han, masustak botatzen zitzaizkion. Oportuari azukre pixkatero botatzen zaio ondo geratzen da. Eta han masustak erabiltzen zin gozo ikutu hori emateko. Nik masustarik ez dut aurkitu, masusta guztia janda daude. Eskatu nuke seguro gure fruta den dagoak ero lortuko zizkia, baina masusta beharren azukre pixka botako dio, ze masustak urte guztian ez dauzkagu, eta horrela inalko duzu oporto saltza bat. Eta beste osagaiak, han gu beti botatzen genizkion txampiñoiak, xerratan, tipulatza botako du, erregoziko du pixkat, gero txampiñoia beste 3-4 minutu, eta gero saltza bat normala. Nik irina bai erabeliko dut, irina gora, irina bera. Eta gero, oporto saltzarik espadukazue, hemengo korriren batero erabili, berdin da. Eta gero, salda pixka da botako jo, eta hori birrindu, eta lagungarre moduan, nik uste dut atearekin eta ondo da. Beraz, hastia dotore gabiz, atzo Suberoako errezetia gaur barikuan, Martin Berazategikoa, dotore gabe hau. Eta lehen Markesa lanean jarri dugu, pentsa. Bai, Markesa bai. Baina nik, entzun da daukot, hemen egondala Fernando Alberdi, azpeitxerra, ezta? Hemen txorienen izan daku da. Bai. Bai, eta irabazi dau. Izosko gile handiak, etarian dauka Donadoni. Donadoni, claro, es que Donadoni norzan ez dakizu. Ez. Donadoni futbolista bazan, italiarra. Gure garaikoa, eta ni bere galdetu nio, eta Donadoni zeatik. Donadoni, eta karo, izoskiak italiarra dira, Donadoni bazan izen polit bat, eta zan futbolista bat, futbolista. Pentsatza izango zela bait jokuren bat edo. Eitu, Donidonin egondan hau, baina ez dut, berak irabazitxako izoskia pro, ze irabazizauen Gelato Festival World Masters lehiaketan, lehen sarixa eraman zauen, eta egin zauen mango izoski bat, txiliarekin. Espeletako piperrarekin. Espeletako piperrarekin, oan pikantia. Orduan, niri mangua pentsata jatela munduko frutarik gozuena. Eta hainbeste guteta jatela pikantia, nik hori probo inbidet. Gaina eta azkenean, eta badauka adizio puta ze, suporatzen zu, eta dira geruzak moduan, eta hor da, mangoa zer da baita gozo eta krematxua, ez? Bai, oso krematxua. Eta hor,
izoskia, gaina, bueno, sorbete bat azkenean gehiago bat, ze oinarria urana, eta jaten duzunean, da mangoan krematxua, gero pikantearekin da, eta gehiago eskatzen dizu, eta gehiago eskatzen dizu. Eta gaina, begira be oso politean izoski bada, ez da bakarrik gozua dala, bai, da, horre geruzak daude batenak besteanak, eta ni probatu nuenean, eta izoski horrekin urte batzuk badara mazkila, baina... Bai. Pasa ben biko nazgetariatik, eta niri asko gustatzen gat izoski hori, baina geixen gustatzen gatena da urrana. Urrana. Bai, izoskia urrana, beti eskatze dutena da. Bueno, gero batzutan igual eukitzotolan egun, lodixauak eta eskatze dutolan Ferrero Rocher, Oreo da, horrek izoski horrek, baina normalean urrana beti eskatzen. Ni klasiko handi banaz izoskietan. Jogurrana. Ez? Vainilla. Mantekaua, vainilla, betikua. Eta, vainilla izoski hon bat, beraiek egiten dute moduan, vainilla adar bat hartu, ale beltze guzti horiek handik dantzan eta guzita, hori, gofa. Durangon beba olako izoskiak eta egiten dituzten artizau batzuk, eta daukate bat vainillan oso, krematxua da, mundiala. Baina bai, eta hortan, oitura pixkat hartzen nahi gara, zelen, beti izoskiak hartzen identifikatzen genituen udakin, Baina jentea ja urte guztien zehar eta izoskia hartzen da. Arrasaten behintzat, bada izoskitegi bat, eta horrek urte osoan itzen daulan. Beraz, zabali da urte osoan, eta jendeak izoskixak eta atze ditu. Nik, enakixen sorbetian da izosk, bueno, ontxe bai, baina enakixen oindala asfaldi izoskixen eta sorbetian arteko diferentzisa. Zamen, sorbetia beti da nik izan da, ontxe gabonetan eta eraten ditugun horrek txampanakin eta limoi izoskixakin. Bai, irabiatu horrei, deitze dutzagu beti sorbetia. Baina bere sorbetia die, izoskixak bebai, koiarakin jatekuak, baina oinarrixan ura daukienak eta ez esnia, normalean, frutadunak izaten dira. Hori da, sorbeti izaten da beti, oinarria dana likidoa ura izaten dana, eta beti frutadunak izaten dira, eta izoskia izaten da krema inglesa bat izaten dana, ez? Esnearen oinarri bat, nata, esne gainera ematen duena bai, arrautzak eramaten dituenak, azukreak hor glukosara erabiltzen dute asko, ze glukosaren azukrea ez dira kristalak egiten, orduan, eta garrantzitsua izoski batean beti da, egunero, utzi desizozten da hurrengo gunean berriro turbinatu esaten da, beraiek esaten turbinatu, berriro izoski makillatik pasatu eta egin krematxo atera, izoski hori, zestantziko gortu iten dira. Tipulatxak erregozita, txampiñoiak barrura, eta honek, beste pare bat minutu hemen, unizuma falta zizkio, 5. Labea 200 gradutan daukat. Eta nik gero hemen karamelatu ingo dut, azukrea sopletearekin ingo diot. Baina, labea jarri alduzuen izan ezkero grilla, azukre pixkat, eta gero grillan. Hor, trukuak, zuek ni baino botuak izkizue. Hemen daude, gure barren gorriako txampiñoiak egin da. Eta hemen, irin koiarakada bat, hau biltzeko. Ondo erregozi, oin hemen, kozinatu pixkati irina. Eta ero, ardoa. Kasu honetan, oporto saltzatik mardugunez, oportoko ardoa. Bat ikizu, programa bukatzeko albiste bat komentatzea, eta Europa mailan munduko osasun erakundiak eman dau obesitatea pandemiatzat, pandemia moruan hartu da. Bai? Zenbateko jente dagoa. Kontinente mailan da 159, helduen artean obesitatea daukien pertsonek. Dala, tasa oso altua. Aztakeri bat. Bai, nik ez dakit, nik ez da inbeste jende holan lodi edo obesitatiakin ikusten, baina bai, hor maiak egongo die, ez? Azkenean hori da, ez dakit, zenbatekoa izan bar da, nor bado maia ezberdina. Bai, gaztetan eta umeetan bebai ematen da, 130. Eta da, Amerikan ostian, bigarren kontinentia tasa haundixenakin. Beraz, horrek bebai, lasai, azukre pixka botako diot, baina lasai, honegatik ezaetela holan gehiago gizen dugu. Eta egun berez esetarako da, azkenian, zuek ikusten bozue, arazoren bat baldin badauko zue, joen medikuen gana da eurek emangotzue aholku profesionalak. Hemen, lurrundu zaigu gure oporto ardoa, eta ikusten duzu zerbait lodia dauko, hemen krema lodi bat, gutxi gora bera eren batera,
lurdutzen zaigunean, salda botako digu, eta 25 minutuz utziko dugu hemen irakiten. Gero, birrindu, iragazi, eta ikusten badu pixka fina geratu dela oraindik gorputzik ez daukana, gurinarekin, guk hau saltzago gurinarekin loditzen genuen. Orduan, bueno, bai, kaloriak hartzen ditu. Eta hemen, dagoeneko bat atara dut, eta, bueno, lehen tarte batean beste egin dut. Ikusten dut, hau ja gogorra dago, ostu egin da, eta koipia hemen ja, hemen geruza, hau horiska hau, izango zen, koipia hau gogortzen jungo da, eta ezer, behar dugu, saltza hau egitea, birrindu, iragazi, eta gero, xerrata moztu, labean berotu, eta jan. Txondo pasatzen dago, Bai, ez da horako jostaiuekin. Oda, brikomania. Bueno, ba, listo, bota dio horrela, azukre ezer, puntxa bakarrik, karamelatu, eta gure oporto saltza birrinduta eta iragazita, jarriko dugu horrela, baitxo, hauek arabiliko ditak. Eta hemen daukazue, gure paparpetea, fuarekin. eta oporto saltzarekin. Ai, ontsa bai, hartu jadia laranja birrinduria, Bai, apur bate, honek, olako gauzak, paparrekin eta oporto saltza eta olako gauzakin ondo geratzen dira. Sango utzuta ber, ontsa. Bueno, ez dakigu. Maria, zugatik, hemengo errezeta. Esan Martin ba. Maria, gu gaur markesa, gu markesa izan da gaur markesa gaintzen. Martinena bakarri izan, oporto saltzia, ez duko bestia. Bueno. Ez, gure markesa dira, eskainita. Bueno, Maria. Zugatik. Eta irtera eman diogu, etxean bueltaka zebilen, pate erofua horri. Bai, da ondo eman dutzagu. Eta astebururako badaukazu errezeta. Bien bitartean, ondo pasa, eta astelenean etorri gu hemen izango gara eta. Agur. Agur.